Izandakoen Xabin Olaizola, Adrián López eta Juan Carlos Merinoren adierazpen bateratua Iruñan martxoaren 11an gertatutakoari eta ondoren Errenteriako 3 gazte espetxeratzeari buruzkoa. Martxoaren 11an Errenteriako 4 gazte, adingabe bat zela tarteko, atxilotu zituzten Iruñan baimendu gabeko manifestazio batean gertatutako indarkeria ekintzen ari da. Adingabea aske utzi zuten ordu gutxira. Aldiz, beste 3 espetxeratu egin zituzten fiskalaren eta Iruñako instruzioko lehenengo epailearen ustez terrorismo kasu bat izan zelako. Hartara, Iruñeko epaitegiak Auzitegi Nazionalaren alde inibitu zuen. 2017ko martxoaren 24an, Auzitegi Nazionaleko instruzioko 3. epaitegiak autoa eman zuen bere gain hartzeko martxoaren 11an Iruñan gertatu ziren neskaren inguruko ikerketa. Ustezko jokabide terrorista izan zitekelakoan. Hala ere, martxoaren 29ko auto bidez Auzitegi Nazionalak auzia Iruñeko epaitegira itzuli zuen. Epaitegi horrek ebazpen irmoa eman arte. Bestalde, egun horretan bertan, gazteen ordezkariek apelazio errekurtso bat aurkeztu zuten Nafarroako probintzi auzitegian. 2017ko apirilaren 11an, Nafarroako probintzi auzitegiak Auzitegi Nazionalari auziaren inhibizioa kendu zion, iritzita ez dela terrorismo kasua. Gauzak horrela, dokumentu hau izenpetzen dugun Errenteriako alkate eta alkate horion iritziz, gizarte honek behin betiko itxi nahi du herri honi hainbeste sufrikario eragin dion indarkeria zikloa, eta behin betiko bakearen alde egiten dugu. Hartara, jendaurrean azalduko gara, hau adieraztera. Bat, gaitzesten ditugu Iruñan martxoaren 11an gertatutako indarkeria egintzak eta txikizioak, bai eta beste edozein indarkeria adierazpen ere. 2. Gure ustez, arauak interpretatu behar dira, aplikatu behar diren garaiko gizarte errealitateari lotuta. Halaber, arauak ez dira zabal interpretatu behar pertsonen kalterako bada. Hartara, iruditzen zaigu, arauak interpretatu behar direla epaitzen den auzirako emaitzarik bidezkoena lortzeko moduan. Baina halaber, joerak izan behar du bake garai berri honetarako errealitate soziala kontsolidatzekoa. 3. Kontuan hartuta Euskal Gizartaren egungo testuingurua, Iruñan gertatutakoa jurisdikzio arruntak ikertu eta epaitu beharko luke, eta ez Auzitegi Nazionalak. Horrek gazteak askatasunaz gabetzearen inguruan izango lukeen ondorioarekin. Hora beraz, euskeraz, gure adierazpena eta orain gazteleraz Juan Carlos Merino alkateak kantoiak irakurri.